Kaixo! Gaurko asteko ipuinarekin Koreara joango gara, baina ez pentsa, ze Euskal Herriko mendietan ere gertaliteke. Begira, Korean bazegoen baso erraldoi bat, eta baso erraldoi horretan zuhaitz mota pilo bat zeuden. Aizue, eta baso horretan elefante bat bizi zen, elefante grisa, belarriekin, eta trompa handi batekin, erraldoia zen. Elefantea baino pixka bat txikiagoa, baina oso handia bebai, hartza zegoen. Hartz polita, buru handi batekin, gorputz handi batekin, hanka handi batzuekin. Bere laguna, azeria. Azeria txikiagoa zan. Baina txikiagoa izan da ere, azeri bat izateko. Oso handia zan. Aizue, beraiekin beti, oio bat. Oioa txikiak, baina oio bat izateko ederra zen. Arekin, igela. Bueno, polita, berdea, eta handia bebai. Eta euren lagunik kutunena inurria zen. Aizue, pilo bat gustatzen zitzaien elkartzea, bai, eta elkartzen zirenean jolasten zuten pilo bat, baina badakizue zer gertatu zen egun horretan. Inurriak pastel bat egin zuen. Pastel erraldoia danok jateko moduan. Eta piknika egin zuten. Toaia jarri zuten, edariak eraman zituzten, eta erdian, pastela. Eta danok jesarri ziren pastelaren inguruan jatera. Jaten zeudela, inurriak esan zuen, bete-beteta nago. Benetan, beteta zaude? Baina, ogi apurrak baino ez dituzu jan. Bueno, esan zuen inurriak, baina hala ere, bete-betetan hau. Oio, apurrak bakarrik jaten badituzu, zure kakabe bai, txikia izango da. Esan zuen inurriak, nola nire kaka txikia dela? Ez. Oso handia egiten dunik. Bueno, esan zuen elefanteak, nirea bezalakoa ez da izango. Hartza, barreskaz izan. Ni bebai, oso kaka handia egiten dut. Uste dut, zurea baino handiagoa. Azeria, barrez lehertzen zegoen. Bai, zure kaka oso txikia izan behar da. Oioak, nirea baino txikiagoa. Eta igelak etzekien non sartu, barrez, denek barrezka. Eta inurria, nire kaka ez da batere txikia. Denek barre egiten zioten. Inurria, haserre, ibiltzen hasi zen, eta maldan gora igo zen. Tipi-tapa. Eta nahiko goian zegoela, bapatean, tripako mina somatu zuen. Eta orduan, kusiko dute, txenolako kaka handia egingo dudan. Eta hantxe, indarra egin, eta aizue, olako kaka txikia. Zuek ikusi duzuen noizbait inurriaren kaka? Zelakoa da? Berak ikusi zuen eta... egia da. Ez da oso kaka handia. Aizue, baina ikutzen hasi zen eta kaka bueltaka hasi zen, buelta txikiak hasieran, eta inurria hasi zen buelta emoten, eta izue bueltak ematen zituen einean, kaka gero eta
handiagoa zen, handiagoa, eta buelta, eta menditik bera, aldapatik, buelta. Haizue, hasieran olako kaka zen, baina ja, kaka handia zen, bueltak emoten. Buelta, eta inurria kakaren gainean igo zen, eta beraren gainean buelta, eta aldapa bera. Hasi zen, igelak orduan, ai ama, baina zer da hor da torrena? Bola erraldoia da! Eta, inurria bolaren gainean. Inurria bolaren gainean zijoan. Kontuz, nire kaka da! Igela orduan korrika hasi zen kakaren aurrean. Eta kaka, buelta, gero eta handiagoa zen. Haizue oioak ikusi zuen, eta baina zer da hori? Nire kaka da, esaten zuen inurriak. Eta haizue, buelta, igela aurretik, oioa aurretik, korrika eta inurria kakaren gainean. Barrezka. Haizuen, orduan, azeriak ikusi zuen. Baina, zer da, hortik datorrena. Nire kaka da! Esaten zuen inurriak. Nire kaka da! Eta kakak, buelta. Orain, askoz ere handiagoa da. Eta maldatik bera zetorren, eta inurria kakaren gainean, barrezka, nire kaka gero eta handiagoa da. Haizue, eta orduan, hartzak ikusi zuen. Baina, zer da hori? Haizue, eta inurriak hauze esan zion, nire kaka da! Ai ama, kaka erraldoia da! Eta haizue, hartza azeriaren aurretik korrikan hasi zen. Azeriak oioaren aurretik, oioak igelaren aurretik. Eta kakaren gainean gure inurria korrika eta barrezka egiten zuen. Orduan, elefanteak ikusi zuen. Baina, ze demontre da hori? Haizue, inurriaren kaka, ja, etzen kaka arrunta, kaka erraldoia zen. Elefanteak inurria kakaren gainean ikusi, eta inurriak nire kaka da! Kontuz nire kaka da! Eta kakaren gainean, haizue, elefantea korrika hasi zen. Azeria bere atzetik, oioa bere atzetik, igela bere atzetik, eta kaka atzetik, eta kakaren gainean inurria. Eta korrika. Non bukatu zuten? Itxasoan. Haizue, lehenengo elefantea, pum! Itxasora. Gero, hartza, itxasora. Ostean, azeria itxasoa. Gero, oioa itxasoa. Gero, igela itxasora. Eta azkenean, bueltaka. Erraldoia zen. Inurriaren kaka, pum! Itxasora jauzi zen. Eta nola ez, inurria bebai. Orduan denek, sustoak kenduta, barrezka hasi ziren. Bai, zure kaka erraldoia dela esan zioten. Aizue, hurrengo egunean berriro ere gelditu ziren piknika egiteko. Eta jan egin zuten, eta jan ostean jolastu zuten. Eta jolasten zeudela, bapatean inurriak, itxoin, tripako mina sortu zait. Denek gelditu ziren eta kaka! Aizue, denek korrika joan ziren eta inurria bakarrik gelditu zen bere kaka txiki horrekin. Gustatu zaizue? Hurrengo astean, ipuin gehiago, agur!